Banana eta kafe irabiakia. Gure gaurko postre azkar eta goxua. Hortarako behar dituguna da, hiru banana, erailiko ditugunak. Tabakizu, banana dela gozogintzan arrautzaren ordezkoa, bizkotxoak eta iteko, azkenean arrautza batek, veganoak eta erailtzen dituzte, arrautza batek egiten dion funtzio berdinak ingo zizkibulako. Gero, kafe disolbagarria botako du hemen, parebako jarraka da. Hau, bitxia da nola egiten duten, kafe disolbagarria atatzeko egiten dute kafea egin, eta ero, pulberizatu egiten dute 250 gradutara dagoen olako toki batean, eta hortik hori ateratzen dien gauzak erortzen dienak, hori gero da erabiltzen duguna, guk hartzen duguna. Baina zaporia galtzen dut, gero gehitu egiten diote gehiago, eh? Eta gero liofilizatu hori hobea dala, baina liofilizatziana hori hotzarekin daukazea ikusi, izostu egiten dute, eta gero, ez da, 50 gradu zegazpitik, olakon bat. Glas azukria, bainilla likido, kuiarak ala, gutxi gora bera, eta esnea. Esnea guk, bueno, behi esnea erabiliko dugu, baina hemen, badakizue, edari vegetalakero, nahi izan ezkero, berdin-berdin balio digutela, eh? Dena barrura. Azkenen guan pau nintzian da, ja, enez fidatzen, eh? Hau, ondo-ondo irabiatu. Eta lagungarri moduan, esne gaina duka sifoian. Baitu, txana. Sifoia, esne gaina azkarra lortzeko, oza, esne gaina arrotua, ero txantilli krema azkar bate izateko, teknika ezberdina badaude, gutxi danean, eh? Bat izango zen, olako kristalesko ontzi batean esne gaina azukrea, bainilla hautza, ero nahi duguna bota, eta erolan eraginda, lortzen da olako, bueno, esne gaina arrotu antzeko zerbait, eta azkarrena, sifoi bat izaten baduzu, sifoian esne gaina sartu, azukria sartu, bainilla pixkat, eta ero olako gazesko karga pare bat, eta listo. Hau, eina daukagu, eta oin izango zen, boixe, edalontzi edo onena ostutzen utzi, ordu pare bat ero oskailuan osten utzi, baina bueno, horrela, zoragarri dago, eta horrela, hobeto ingo dugu, honekin. Uepa, gana, zer honek, galdu iten du? Hau, nik gaur menu harina inbar nuela esan dut, baina harineketan egiten jumarko gara gaur, hau erretzeko. Hemen dakazue, banana eta kafe irabiakea. Gure gaurko postrea. Eta azken lorazeta, eta hau honena, hola, nana naztu. Nidak iran bat horratzean da holan. Ez nire gainean azogla da, eh? Ez dakiz erdaukan, eta holako errezeta probatzea ikunean, oso parre gabea, danak hor jartzen dira. Ah, zikina, okezi, zikina, jarritxo, jarritxo. Ba ez, gozatzen da honei, utzi gozatzen. Gizona lasei da honean, mesedez, eta favorez. Honein.